Eta, bueno, kale zozketaren berri eman dugu lehen, baina jendea oraindik estropada ordua ere espaita hau, ez? Ez da izan orain artean. Guk ezagutu duguna ez bintzat, Mikel. Eta berandu heldu dinerentzat, egunon lehenengoz, eta kale zozketak emandakoa, eta eskifaien aurkezpena orantxe. Lehen txandan, lehen kaletik San Juan, bigarrenetik Tolosaldea, hirugarrenetik Donostia Arraun Lagunak, laugarrenetik Hondarribia. Eta gero, bigarren txandan, lehen kaletik Zumaia, bigarrenetik Donostiarra, hirugarrenetik Orio, laugarrenetik Ibaika. 10 emakumeen lehia eta 11 gizonezkoen bandera izango dugu jokoan. Hor dituzue txandak koloreta guztiz, eta goazen aurkezpenekin dide batean Ibon Gaztainazpi aldugun neurrian, hasi aurretik San Juan darren prestatzaile, Guruzne Azpiroz, Maidere Txaniz patroilanetan, ustegabekoa eman zuten, San Juan berrik izan dugu, ez? Ibilbide haundiko arraun elkartea da, baina belaunaldi berri bat, oso jende gaztearekin, eta pausu handia eta garaipen handia hauentzat, gaur hemen izatea, izan zen asteazkeneko sailkatze estropadan txartela lortzen. Zalantzari gabe pentsamen palmarezian erreginak ditugu San Juan darrak, eta hemen urrezko aro ura nolabait ere, idatzi zuen traineru horretatik, begia ez da inortxo ere geratzen, jende gaztea eta sailkapena lortuta, orain pixkanaka, goi mailako, elikoren mailako kirola eta zer den ezagutzera, hauek. Hor hemen Patxi Frantzesen taldea, erlojupekoan eman zuten abisua, izugarrizko lan egin baitzuten, gauza bada sailkatzea eta beste gauza bada hori hortzak erakutzi eta alako lan ederra egin da gero sailkatzea. Oso kuadrilla gaztea, eta Patxi Frantzes historikoa prestatzaile lanetan, eta Aiora Zorzabal patroi lanetan, Ibon. Hori da, eta ezaugarririk nabarmena, zeuk esan dakoa, oso kuadrilla, oso eskifaia gaztea, bataz beste 20 urte, 17 urte dituzten arraunlariak ere badira hor, eta deigarria egiten zait, ikusi ditugun 3 traineruek, palkarik ez dutela jarri, eta pestainatxoarekin bakarrik doazen. Irudietan orain Donostia Arraun Lagunak, Olabe eta Iriarte prestatzaile, patroilanetan Andrea Astudillo, Lugainen berriarekin eta hankekoekin dugu hemen nolabait zalantza batzutan, baina finkatuta ditu, liga bukatu bezala esan daiteke, hor ari dela Belartieta eta Zumetarekin entenatzaile parea, ez da, Olabe eta Iriarte. Horrek zerrekarri du, Borrean, Larrea, bigarren tozan, Etxabe bosgarrengoan, Lorena Gartzia, bosgarrengora, eta bosgarrengo estriborrean gaur lanerako Aidakarro. Bosgarren tosta horretan egin ditu aldaketa gehienak urte osoan zehar entrenatzaileak. Bueno, eta Hondarribia laugarren kaletik arituko da emakumeen lehian, eta hemen ere, egin ditu bere afrogak, probatxoak ligako estropadetan, batipat Donostia Arraun Laguna konfinatuta zenean eta tarte hori aprobetxatu zuen entenatzaileak, Kortesek, eta azkenik nolabait finkatu du ontzia, probak egin behar dira, eta azkenean Idarreta, Ane Diaz, demoraldi hasieran bezala, nolabait esateko hor ardura hankeko parearekin, ez? Hankeko pare horri eutxi egin dio, eta gero aldaketak batez ere bosgarren tostan eta aurrean egin ditu entrenatzaileak, Kortesek gaur estigezala esate baterako aurrean bostetik Palentzula eta Arellan. Bueno, hortxe dira, kirolariak pronto, Donostia Arraun Lagunak hirugarren kaletik, Tolosaldea bigarrengotik, erdiparetik, San Juan lehen kaletik, Hondarribia laugarren kaletik, epaileen agindutara kokatuta, arazori gabe kokatu dira. Begira banderak, haizea badabiloa. Eta ura dagoeneko bera hasia, bera emana. Itxas gora, goizeko 7 izan da, ordua eta terdietan itxas bera. Erne, hor dira, kirolariak prest, semaforoa keinukari dugu. Begira arpegi horiek, Aztear da, lehen jardunaldia emakumentzat, jokoan, Donostiako 13. bandera, gorria da. Estatxa suelto dauzkate? Gorria da semaforoa. Denak ez da txakere nahikoa laso, Ez da normala semaforoa gorria inbeste denboran izatea. Eta berriro keinukari. San Juan egin da. Utzi egin du. Utzi edo Juan egin da. Hor arraunean hasi dira, Atzeko bi estriborreko arraunari horiek. Nik uste hor berriro kokatzera doala. Makurtu egin da, patroia, hor dago, estatxa eskutan,
Lehorretik ez dute oso garbi ikusi egoera. Eta uretako epaileak ere ez dirudien. Orain bai San Juanek, soka tenso, Hor dira laurak, semaforoak Keñukari. Abante Tolosaldea, Ondarribiak ere bai. Bueno, hor non bai. nahiko egoki daude hor. Oraindik Keñukari semaforoa ikusten duzuenez, Leiatilan, Okorri! Bai berdea! Balekoa! Baleko irtera. Beti ere, 20. segundua baino lehen goraberaren bat izango balitz, ondo eza, edota arazo tekniko bat, arrauna hautsi, o tosta edo hankalekua edo ganadalakoa, hor badago aukera, baina 3 segunduko zigorrarekin beti. Bueno, hemen da, arazorik gabe zorionez, eta arraulagunakek branka aurretik sartuta. Normalean kosta egiten zaio, Donostiako arraunak arteari horre irtera ona egitea, baina momentuz branka aurretik sartua dute, segundutxo bateko tartea, beste 3 lehiakide Ibon. Bai, eta San Juan derren branka ikusi dugu hor saltoka niri iruditzen zait, orain, 3. eta batez ere 4. kaleak, hor Santa Clara uartearen babes hori balia ezakeela irterako momentuan. Begira Tolosaldea, zeinen dotore etzaten. San Juanek 2 segunduko atzerapena du, estropadaren buruan momentuz branka hartuta Donostia arraulagunak. Esan beharrik ez dago, nolako garaipen gozearekin datozen historikoa izan daitekeen bandera honen bila. Donostia arraulagunak eta Donostiarra Kaiarriba. Hau amets bat izango litzateke hemen bandera lortzea dudarik gabe. Guztietzat, baina Donostiarrentzat espreski emakume mailan ez bai dute inoiz irabazi. San Juan bere kalearen baborraldea bilatzen, lehen ere aurkezpenean aipatu dugu, Mikel, orentxe. Urrengo 2-3 minutuak oso txarrak dira niretzat, lehenbiziko kalearentzat. Hau bere garaian, lehenbiziko kalea atera zuten, pixka bat badiaren herrialdera, baina gaurko mendebal ikutuko giroarekin eta bar, hor zikina eta errepunpa eta hor nahasiak izaten dira. Tolosaldea estropadaren buruan kokatu da. Lehenengoz Donostia arraulagunaken parean eta orain GPS-ak ematen digun diferentzia horixe da, eta San Juan sufritzen ontzi bateko atzerapenarekin. Eta orain ez du berriro zango dut, Ez du orain urak ikeragarri naztuak hor helikopteroko iruditik begira. Hor zuritasunak, bai. Gune txarra. Nahiko kaskarra dute. Bai, hori da, 2. kalea bilatuz. Hau, gaur eguardi arte osoan ikusiko dugu, iruditzen zen. Txanda guztietan, bai. Tolosaldea tartea zabaldu nahian, 2 segundu orain. Begira, Urrerreak hor, eta Petralak eta Zikinak. Traineruak branka nola sartzen duten. Normalean koska handia izaten da Ibon, eta ligatik Euskotren ligara kasu honetan, edo gizonezkoetan ere bai, ezta? Baina Tolosaldea dinamika hori hausteko gogoz etorri da, eta konfiantza handiarekin ari da. Nik handia botako dut, zalantzari gabe horio da, eta zalantzari gabe, favorito eta hautagai, nik Tolosaldea baztertu ere ez dut baztertzen. Ez. 9 segundo, sailkapenean eguraldi aldaketak, kaleak, hau kontxa da, izu. Ikusirik arraunen eta nola doazen, harrituta nago palka txikirik ez dutela jarri. San Juan 5 segunduko atzerapenarekin. Eta tartea zabaltzen Tolosaldea. Hondarribia 2 segundura kokatzen du orain elektronikak eta Donostia arraulagunak, Laura. Donostia arraulagunak orain sufritzen ari da, Hondarribia berriz, 4. kaletik. 4. kaleak orain, gune honetan, gozotasun gehiago du, kanpora, brankaz joateko. Segida gehiago emango diot. San Juanek 7 segunduko galera. Momentu bikaina hau Tolosaldeako emakumentzat. Gaur kanpora, arraunean, ongi eta egoki eta luze ginezkero, 34 palada, 35, ez dira txarrak. Hor da, Hondarribia. Bira, Urrerreak, Bai. Eta ben puntak eta libratutak kanpora ere, olatuak hartuko dituzte. 3 traineruko atzerapenarekin San Juan darrak. Zosketa ez dute lagun izan gaur. Baina, pas egin behar de hortik eta
Kaleak dituen zaitasunak gain ditu, eta segi lanean. Orain, eltzea irakiten bezala. Olatua ura eta zikintasuna, zikinkeria bazter guztietatik. Horrelako giroarekin, palatera behar da Garbi uretatik. Begira, Euskotren Ligako bi ordezkariak, Donostia Arraun Lagunak eta Hondarribia parean, baina 4 segunduko errentarekin da aurretik kuadrilla hau, Tolosaldea, Ete Ligako txapelduna. Zailtasun erantxia horrelako giroetan, Ziaboga aurrekalariek eta estokearekin arran mutza sartzeko, lan handiak izango dituzte, horretan ere. Hor dira, Tolosarrak, Aiora Zorzabal, hortxe duzue, patroi lanetan, ontzia ondo doa, eta konfiantza hartuko dute. Haien burua hor aurretik ikustea eta errentarekin, bai, kolpe derra orain. Bai, traineru erdi atera du. Laugarren tostaraino. Hondarribiarrentzat ere, gaurko estropada hau, oso egokia, txanda ere ala tokatu da haientzat, ez? Esan daiteke, nolabait Euskotren Ligako indartsuenak urrengo txandan joateak, hemen zabaldu duela, ez da, aukera txanda hau irabazteko. Ea Ziaboak, hain bestean Tolosaldea. Orain, bukatu egin behar da Ziaboga. Hondarribia pasatxo. 5 eta 59. Hondarribia joan eginda. Hondarribia 3 eta Arraun Lagunak 4. Hemen datoz orain batelerak. Bira, nola bidea. San Juan ere pasata. 15 segunduko atzeraperarekin, Diferentziak ikusita azkar antzeman daiteke. Tolosa olatuak. Zailtasunak dituztela hemen lanerako. Maniobra ostean Tolosaldeak, Donostia Arraun Lagunak eta Hondarribiari 4-5 eta San Juani 16. Ziabogan diferentzia Tolosaldeak Hondarribiari 2, Arraun Lagunaki 3, San Juani 14. Oraintxe Tolosak olatua. Hau, lantza girotuko zaigu pixkat, Bai. Lana badago eta ematen du badagoela diferentzia, baina horri buelta emateko modua badago, eta beste horren beste segundu zure alde izateko ere bai, Ibon. Bai, zalantzari gabe. Mira, orain bertan Arraun Lagunak gara, Arraun Lagunak, lehen ere ikusi dugu beroketan olatu hartzen. Gainean Arraun, Arraun Lagunak normalean, azken urte hauetan txukun moldatu izan da. Orain Tolosa. Hortxe Tolosa. Begira, Zorozabal, kanporako indarra eginez. Tolosaldeak Arrauni 4-5, Hondarribia orain 6, San Juan 18. Gaur trainerua denbora osoan horrelaxe, dantzan, izaten dira, zenbait jobi horrela, umeak eta biltzen ditugunak, denbora osoan, kanporantz eta barrurantz. Geratu ere egin gabe, mugimenduak bazter guztietatik. Hondarribiak beste segundutxo bat galdu du, eta Tolosaldea eusten poparian ere oso ongi. Hala Garbi orain, Horrankekoak hor, trabatu du. Ez da harritzekoa, Zazpi 8 Hondarribia. Arraun olatuan. Bai, baina bi traineruko errenta hartu du Tolosaldeak, Hor. Hortxe, Duartearen pagara zartu eta hor dira. Patroiari lagundu, estribo horrankekoa. Usue Zuriarrain. 6 segundo ez dira txarrak, Ibon. Beste kontu bat, Mikel, Patxi Frantzese aspalditik ezagutzen dugu, eta Donostiko badia bertakoa da hau, honek xetasundanak badakizki hemengoak. Eta orain, aukera badu, Tolosaldea, 3. kalera doa. Diferentzia gora, Donostia Arraun Lagunak 6 aspira, segundu bat gehiago Hondarribiari. Bai. Hondarribiari ia trabestu zaio trainerua. Mira Perezek hor gogortu du baina. Ara, hor da Arraun, olatuarekin segundu pare bat errekuperatu ditu. Ea Tolosa orain. Arraun ikusten dut, airoso, Bai. Arraun ikusten dut ikeragarri airosonik. Beste bat. Ara aztu bilo lanean, kanpora. Bai. Estribo horrankekoa argi, patroiari laguntzeko. Urbildu dira ondo, Bai. Asko urbildu dira, 2 segundura. Gainean da traineru hori oraindik.
Hortan dira oso trebeak Donostia Raun Lagunakekoak. Patroia Andrea Astudillo da. Ara, nahikoa esan du, Bai. Guazen haien bila. Hondarribiare ibili da urrutiago, orain 5 segundura, San Juan atzean 25-era. 28 palaia, 29an, Donostia Raun Lagunak. Momentu kritikoan, ematen zuenean, kanpoan geratu behar zirela, eta Tolosaldeak kontrolpean zuela txanda, hurbildu dira, Donostia Raun Lagunakekoa. Bueno, hemen bahia barruan orain, ea zagertatzen den. Eta Tolosaldeak kaleari eutxiz, Orain ikusiko da hor, esperientzia falta behar bada ez, burua hotz mantendu behar da, segi. Donostia Raun Lagunak atzetik aurrera etorri da, bitraineru errekuperatuta begira. Azkarrago dato. Bai, buruan kokatuko da. Lantzatuago, Bai. Paretik atzera. Hondarribiare ari da, hurbiltzen ari da. Hondarribiak estropada. San Juan 25-era atzetik. Estropadaren buruan Tolosaldea eta Donostia Raun Lagunak biakor. Baina ematen du Donostiaren branka aurreti dugula, garbi. Libreago datoz. Bai. Hala gehiago joz. Eta psikologikoki ere indartuta orain. 2 segundu eder. Donostiaren alde, Donostia Raun Lagunaken alde. Tolosaldeak orain jodu ez. Erne Hondarribiare asko hurbildu baita. Hondarribia laugarren kaletik ere, ara Hondarribiak. Oso ondo ari da Hondarribia, ora. Bahia barruan errekuperatzen. Hori da etorri hori. Donostia Raun Lagunak, traineru bateko errenta hartu du. Han kanpokaldean Ziabo Gane, 3. izan da, 3 segunduko galera zuen Tolosarekin. Orain buelta eman da traineru bat haien alde. Donostia Raun Lagunak, bai! Tolosaldea 2, bai! Eta 3. Hondarribia. San Juan azken metrotan sartuta. Atzetik aurrerako lan ona eta patroiaren txaloak bere taldekidei. Badator San Juan, azken metrotan. Pasaitarrak, hor ditugu. 14 segunduko atzerapena. Ziabogan, bai, amaitu dute. Orain 27ko atzerapena. Denborak Donostia Raun Lagunak entzat. 11 eta 23. Bigarren Tolosaldea 11 eta 28 eta 18 momentuz. Momentuz diot hori, seguruenik zuzenduko dute, baina hor dago diferentzia garbia izan da. Tolosaldea 2, Hondarribia 3, 11, 28, 74 eta San Juan entzat 11, 50 eta 53. Donostia Raun Lagunak irabazi du. Lehen jardunaldiko lehen txanda, atzetik aurrerako lana, lehen luzean Tolosaldea nagusi gero, Donostia Raun Lagunak. Tartetxo bat iragarkientzat eta berehala 2. txanda lehen kaletik Zumaia, 2. Donostiarra, 3. Orio eta 4. Ibaika. Egun on berriz guztioi Donostiatik. Urte berezi honetan, azkar goizeko 10etan hasita, emakumeak lanean, 13. edizioa du Donostiako banderak emakumeentzat, eta lehen txandak denbora hauek ofiziala dira jadanik epaimaiak zuzendutakoak. Raun Lagunakek 11-23-86, Tolosaldeak 3 eta 84 gehiago, 80 izan dira Tolosaldea eta Hondarribiaren artean, 11-28 Hondarribiak, San Juanek 11 eta 51. Uretaragoaz, Sara Gandara protagonistekin, aurrera. Mar Larrea, bueno, zorionak, azten olako estropa egin dozu, ereziki bueltakoa, ez? Bai, egia da, eruskoa gogorra izan da, batez ere Irlan sartzen, eta heldu geha Ziabogara, ikusi egu panorama, eta bueltatu behar zan, bai, zo zelan, lehen heldu behar ginen ona, osea, oso gogorra izan da, eta batez ere, kuarentenan egon gehala 2 aldiz, 3. aldia, orduan guretzako izan da, gaur, guretan da lehen eitea izan da oso zoragarrixe bai.
Zelan zegoen itsasoa hor kanpo aldean? Bai, haizea batez be, aste osoa dago, aste osoan zehar egon da kriston lioa hor, baina, bueno, azkenean, atea, kriston haizea eta bueltatzeko ondo dago, Osa, laguntzen du, baina Aruzkoa gogorra da. Eskerrik asko Igotzarren, zorionak eta ea zer gertatzen den orain. Eskerrik asko zeuei bai. Hor da Donostiarraun lagunaken erreferentzia, 11:23 eta 86, orain lehen kaletik Zumaia, bigarrenetik Donostiarra, hirugarrenetik Orio, laugarrenetik Ibaika deitu dituzte epaileek, dira batean aurkezpenak Ibon, Zumaia gau gainera Lutos, Eneritze Diez patroiaren aitona hil egin baita, bezarkada bat hemendik familia guztiari, Zumaiarrentzat hemen sartzea eta erronka handia, garai bateko garaipen hura eta gogora ekartzeko, ez? Hori da, eta eskifai aretatik pentsa bi arraunlari baino ez dira geratzen, Izaskun Gallardo eta Intzan Neurbi eta gainerako berriak, ziklo berri honetan nolabait izateko, zailtzen eta sartzen ari diren arraunlariak. Bigarren kaletik Donostiarra, Maialen Arrazola, arraunlari eta prestatzaile, eta Natalia Tubio, Galiziarra, patroi lanetan eta hemen garaipen goze galanta dago, erronka gainera hor dute, aldamenean Orio eta aurreko txandako honena arraun lagunak Donostiako beste elkartea. Hori da, eta ez dakit gainera, haize pixkate zoten ateratzen ari, nobedaderik ez, ustekorik ez, Donostiarraren eskifaian. Hirugarren kaletik Orio, egungo txapelduna eta Euskotren Ligako garaile sendoa, begira nola dauden emakumeak, erne eta prest. Kontzentratu Zabal eta prestatzaile Naletagirre patroilanetan, ustegabeko berezirik ez eskifaian Ibon. Baborrean nola zagazti hanketi mantendu du, Amaia Galdoz, hirugarrengoan estriborrean itxasko nobita bitik, eta Alkala eta Oiosek, azken estropaetako kokalekuak ere mantentzen dituzten, laugarren eta bosgarren tostetan. Zumaia pixka bat atzeratu dago, oraindik irterako prest ez dago, laugarren kaletik arituko da Ibaika, Zurini Alberdi, Maialen ontziko patroia prestatzailea Amaia Gezala. Zumaiarrak ez daude prest, ez. Atzeratuko da, beste pitin bat irtera hau. Aizea ere mugitu da pixka bat, eta hortik eragozpenak, Amarrekoa, baia barruan, oraintxe bertan. Bueno, prebisioak hori zioen, 8 bederatzi 10, ufadak 13koak ere bai. Bueno, betetzen ari da momentuz eta itxasoari dagokionez ere bai. Bide batez aurrera dezagun, datorren igandeari begira, 7 egun falta dira, baina prebisioa metro terditik pasatxo gora doala. Badoaz! Hasi da, eta Zumaia hasi da horretan lanekin, Ibon. Eta Donostiarraren egitu zait, keragarri bizi atera dela, Maialen Arrazolaren kuadrera. Hor goitik zenik garbi ikusi dugun, estropada ere mua nola baitere, 3 zati nola dituen. Minutu terdi, 2 minutu, leunaldian. Gero oso txarra, eta balizetarako pixka bat, libratuko dira traineruak. Horra leia, momentuz Donostiarra branka aurreti sartuta, Zumaia eta Orio segundu batera, Ibaika bira. Ea Zumaia, minutu terditik aurrera izango ditu hor, eragozpen erantxiak eta. Eta konparaketan, txanda honetan ari direnen irteera, aurreko txandena baino hobeagoa, aurreko txandakoena baino hobeagoa. Oso bizi Donostiarra, Segundu pare bat bizkorrago Donostiarra. Bai, irtera, lehenbiziko paladatik, 29 paladan oraindik Donostiarra. Zumaia ere biziarraunean. Hori izaten da estrategia, hemen leuna aprobetxatu, hilde eta erio jotzeko, eta gero arraunketa zabaldu, uartera heltzerako. Tarte polita Donostiarrak eta Zumaia ongi eusten, hasiera honetan. Ea Oriok nola kudeatzen duen, Orio diot favorito nagusi. Eta ez dakit, minutu terdiako, denboraldi osoan, horrelako egoeran egonote den, Xanti Zabaletaren taldea. Ibaikak 5 segunduko galera du. Hemen Zumaiarrak. Luze! Hori da! 36, dagoeneko zabaldu dute arraunketa. Ontzi bat atera du Donostiarra jadanik, Airean doa. 2 minutuko lana eta 3 segunduko errenta Donostiarrak aurkariei. Ritmoak. Desde dentro, 1,
Natalia Tubi entzuten duzu azpiti. Donostiarraren patroia da. 38 pala da, norendi, Mikel? Garbi aurretik. Orio bigarren kokatu da. Begira, Tolosaldea izan da lehen luze horretan lehen txandako azkarrena. Eta Donostiarra Tolosaldea baino 4 segundu bizkorrago doa. Nolabait orain 3 tarte hor dago. Orio eta Tolosaldea parekaturik izango genituzke. Iruditzen zait, orain, 3. da 4. kaleak, batez ere, uartea libratutakoan, gozoago aukera hobeagoak izango dituzela. Arranka eta libratzeko. Oso hasiera ona. 3 minutu eder Donostiarrak. Eta ongi bukatuz. Begira, lehen San Juanek egin duen moduan, Zumaiarrak nola bilatzen duten Zumaiarrek, bigarren kale hori. Bueno, baldintzak beste era batekoak dira orain. Epailea ere lanean. Bandera Zumaia astintzen ari da. Normala da. Zumaiarra mugaraino. Joan direlako. Balantza Donostiarrako hor. Begira, 35-era. 36 eskasera. Hori ere finkatzen ari da hor, 3 segundura. Zumaia irteraren ostean orain 6 da. Lehen kale horretatik eta Ibaika 9 segunduko atzerapenarekin doa. Orio 35 paladan, 35 palaterdian. Nik uste Orio asentatu egin dela, Bai. Eta poliki hor sartzen ari da eta hor kanpokaldeko uroietan ematen du urbildu dela. Dantzan dugu GPS-a 2-3 segundu. Ea, usten dugu. 1-0. Bat. 36 paladan Orio. Orain iruditzen zait, dagoeneko puntak libratuta, aukerak izan ditzakeela. Donostiarra posi doaz, patroiaren doinua entzun da, antzematen da, ari direla lanean, gustura. Eta ongi bukatuz begira, etzan da ekarri, giro horri, ekarri hor. Zumaia eta Ibaika erori egin dira, 9 segunduko galera Zumaiako gorriek, Ibaika 12. Orain Zumaia, Donostiarraunen denboratan dabil, pentsazazue, Donostiarraunek irabazi du. Gero bere txanda, lehen txanda, Donostiako beste arraunek artea Donostiarra, arraun baino 11 segundu bizkorrago da orain. Eta 200 metro falta dira balizara iristeko. Hemen hori jotara. Atentas, Acábale. 36. Egon kortu eginda Donostiarra eta Orioren arteko burruka. Beno, ea ziaboga. Dagoeneko prestatzen, nadet entzun dugu. 20 pala eskatuz. 100 metro pasatxo. Tolosaldeak 5 eta 59 markatu du, azkarrena izan da lehen luzean. Gero, aurretik kokatu da Donostiarraun lagunak, aurreko txanda. Donostiarra eusten, estropada buruari kanpokalde horretan ere. Maniobra hau izango da erabaki horretan da, argi. Nola irten hortik zeinek hartu lehen olatu hori. Ea ba, Laugarren ontzitik Zambuluka ikusi dut orantxe bertan errenteriako taldea. Ea ba. Donostiarra pasa, iruditu zait Juan Itxiagoa hori jotarena, bai? Ea irteeran. Parean ikusten ditu nik irteeran, Bai, Orio bere. Bai. Zer den, Donostiarrarena. Jota. Ia treniru batekin sartu, asmatu ez. Eta, bueno, gero olatu hartu behar da, eta ematen du Donostiarrak berriz 2 segundu dituela, GPS-ak ematen digun tartea hori da orain, segundu bat. Eskutatuta, Hor dago bien arteko leia, Oriok hartu du olatutxoa, buruan jarri da. Eskutatu egiten dira treniruak, Lehen luze osoan, ez du lortuta orain bai, Orio aurreti. Orio Donostiarra Orio. Hortu egin behar da eta garbi atera, olatua. Orain utziko du. Baina, 3 segundu alde. Bai. Orain besteari ordea. Oriok beste bat orain begira. Begira. Donostiarrak ere hartua du, Orain zuloa batek. Oso polita doa lehia bi hauen artean. Favoritoa genituen, ez da hori erakutsi dugu Euskotren ligak. Oriok 46 punturekin irabazi du, Donostiarra bigarren 36rekin. Eta hemen ari dira.
burruka bizian. Gogor. Eutxi hor. Quiero cabeza fría. Ibaika amaseira, Zumaia hogeira. Gauzak dauden bezala orain, Oresko txandan, Orio Donostiarra Tolosaldea, eta Arraun izango genituzke, baina Ibaika ere burrukarako dago, Hondarribia bukaera ona egindu gero baita ere. Atzean orain Zumaia, 21 segunduko atzerapenarekin. Irudipena orain suelto ote datorren Orioan, Eta betiko komentario egingo dut. Olatu bati, bi paladak gehiago jo, bi abiadura horretan, traineru erdi bat edo traineru izaten da. Horna detbore igota. Oparian hobeto bai Orio. Gogortu egin behar da, etortzenean hilda erio jo. Laura doa tartea. Eta txanda honetan dago, Txanda honetan dago Leia banderari begira, konparaketan, begira, Donostia Raun lagunak orain 19 legoke, Oriorekin konparatuta. Tolosaldea 13, gero buelta etorri da, baina 10 segundu galduta izango dira, okerrik espada. Horritzi arrola zarazti. Bostera doa tartea, 4-5. Ze momentu ona hori jotarrentzat. Dena esate aldera, kalea ere gehiago gustatzen zainik, Hor olatua. Ahora equipo nahi eten dos. 5 segundu ez dira txarrak, 6, bi traineru. Eta atzetik joatetik, Mikel, 3 segundu atzetik ibili dira, 6 aurretik. Ya voy, Mendi. Ez talako botikarik. En 2, 1. Ahora. Ea ba, Ibaika eta Zumaia ziabogan parean ziren, baina orain 5 segundu bizkorrago errenteriarra. Ongi ari dira poparia. Guazen horiekin, bi traineruko errenta Donostiarrari. Lehen txandako bi honenak Tolosaldea eta Arraun Urruti 18 eta 19 konparaketan. Orain txikitzen, Quiero largo. Begira, zer ikusten duten, arraunlariek horratzean Donostiarra. 8 doa diferentzia. Ikaragarrizko zulua lortzen ari da Orio poparia. Kalea ona, bai, baina aprobetxatu egin behar da, jakin egin behar da, Hondarribiak ere laugarren kaletik hor bukaera hortan, atzetik aurrera lan bikaina egin du. Dagoeneko gora, igualdia. Hementu bio eskatuz. Hemen Donostiarra. Bultzakako indarrean patroia. Ahora no fallo. Sigue. Ahora. 5 segundo, bueno, hortxe daude, burrukan, bahia baruan. Nik orain ura bera delarik, eta hemen ura 0 kaletik lehen biziketik jaisten da, helduko nioke 3. kaleari, 4. Lau segundura jarri da, momentu batez Donostiarra, Segundu pare bat errekuperatu ditu, eta hor da. Donostia, Arraun eta Tolosaldea 17 konparaketan. Eta ura bera emana da, eta oraindikan ere olatuak gehiago arratuko da. Orain Donostiarra ikeragarri azkar datorre, Begira, ikeragarri azkar datorre. ontzi bat handi hori. Ahora con 2, 1. Por delante. Nico. Donostiarra bestea, hori olatu bat aurretik. Olatu bat. Donostiarra ikusten duena, hori etortzen zaio. Espalda. Ahora, calle. Esan daiteke, ziaboga egin eta lehenengo 300 metrotan edo 200 metrotan horiok hanka egin duela, eta orain alderantziz Donostiarra hor biziri dago. Baina ezin joan, estriborraldera, eskatzen dion bezala. Orain tubiok gustora joan horitzateke, estriborrara. Ontzi bat Orio. Horixe? Bizirik helduko da Leia hau, bigarren igandera, banderari begira. Orio. Norabidea. Oriorentzat txanda, bai Orio. Bai Donostiarra. Haze, saioa. Segundu eta 28 eunen behin-behineko neurketan. Eta 11 eta 10. Bueno, hemen Ibaika, bai! 21 segundora Ibaika. Eta orain Zumaia, bai Zumaia. Estropada eremua zeharkatuta. Horrela dira gauzak, denborarik honen Oriok 11, 10 eta 30 behin-behinekoa da. Donostiarra
2 segundura, 11 eta 12, 2:28 momentuz. Donostia Arraunlagunak 2. 11 eta 23, 13 segundura. Tolosaldea ere orezko txandan izango da datorren astean, 11 eta 27, 17 segundura. Gero, Hondarribia 5. 6. Ibaika 7. Zumaia, 8. San Juan. Hau da, hau burruka, hau da, hau alegina. Begira, gorriak, Zumaiarrak dena eman da. Estropada polita eta gora beratxua ikusi duguna gaurko honetan, Ibon. Estropada zoragarria ikusi dugu, eta, bueno, lehenbiziko ondorio esango nuke, banderarako, bandera irean dela, eta bi traineruen kontua izango dela, zuzen bidean. Orio eta Donostiarra eta Orio. Bi txandak ikusi dugu, kanporantz, 2. kaletik, Tolosaldea oso ongi atera dela, Donostiarra ere bai, hor badirudi korrontea ondo aprobetxatu dutela, eta buelta hartutakoan berriz, handik hobeto datozela, hori ematen du. Bueno, ea zer dioen Zukia jaunak Oriotarren ordezkariak. Egunon Xabier eta zorionak. Egunon eta eskerrik asko. Lan asko eginda, Donostiarrak errenta hartu duelako, baina poparian asmatu duzue, errenta handiagoarekin ere ibilizarete, zein da zure hausnarketa? Beno, hausnarketa da Donostiako estropadak askotan esaten duguna, ez? Estropada honetan alako magia bat pizten da beti, hemen ez dago aurretik ezer erabakita, eta hemen sekulakoak ikustera ohituta gaude, eta behar bada asko pentsatuko dute Orio favorito nagusia dela, baina hemen besteak ere amaren alabak dira, eta sekulako estropada Donostiarrak adibidez ze irteera egin duen, ezta? Eta Oriok eutsi egin dio, gure ustez hori izan dakakoetako bat, gero Ziaboga oso ona egin dugu, eta hor tartiare hartu deu, eta gero berriz Donostiarra gainera, sekulako, zuek askotan esan dutzen bezala, infarto emateko horietako estropada bat, ez? Bueno, eta zabali geratzen da dena 2. jardunaldiari begira, ez da? Errentatxoa hor dago, eunenekoa borobilduko dituzte, baina 2 segundu pasatxo beti dira onak, baina lehia handia izango duzue bandera berriro eramateko, ez? Bai, 2 segundu beti dira onak. Alde edan bitarten, dana da ona, baina guk lotuago utzi nahiko genukeen behar bada, baina, afizio egiteko eta ikusleentzako horrela politiago geldituko da, eta gainera pentsatzen dugu horrela sanoago dela Arrauna, lehia balin badago, Arrauna ere biziri dagolako, eta denak hor egongo garelako azkenengo momentura arte. Erki Xabier, eskerrik asko eta gozatu. Bai, eskerrik asko esan diguzu guri, eta guk eskerrik asko gure afizioari gaur goizean Oriotik irteterakoan, ezin etorri eta jendeak benetan Arraunari egindako agurra zoragarria izan da, zubi guztia jendez beteta balkoietara goizeko 7 jendea apropos esnatuta, eskerrik asko Orioko afizio guztiari. Oso ondo, segi lanean, eta ea, mutilak nola portatzen diren gero. Gero arte, Xabir Andueza hitza eskatuz dugu kai aldetik aurrera. Bai, pixkanaka hemen hurbiltzen ari dira, eta orantxe iritsi dira Tolosaldeakoak, hemen da gurekin Aiora Sorozabal, patroia. Hementxe ditugu denborak, lehenengo zorionak, ohorezko txandan, ete ligako trainerua eta ohorezko txandan egongo zarete gutxigatik, segundutxo bat Hondarribiaren aurretik, baina hortxe, Aiora. Bai, egia esan gure helburutako bat hasieratik izan da ohorezko txandan sartzea, eta lortu eta guztua, bai biligala bukaran pixkalarri, hor bai Arraun, bai gu, bai Hondarribi, baina oso poziko ohorezko txandan gaudelako, klaro. Oso ondo joan zarete, aurretik, Ziabogan aurretik, gero gainera etorri da Arraun, eta aurre hartu dizue, hor nola izan da buelta hori? Bai, ikusi de Ziabogan aurretik geni joazela, eta bueltan eman deunen, ikusi de olatuk eta bastante nastuta zeon, eta Arraunek bastante asmatu olatu ditan, gu baino gehiago, eta esan ikuste hor segundo asko kendizkigula, eta alare saiatu gauzten, baina zai auki dugu bai. Datorren igandeari begira, Aiora, ze esperantza, ze asmo, ikusita horrezko txandan zaudetela, urruti xamarra 17 segundu hobe Orio. Nik uste guain ja urrengo igande saiatuko gala baita ere gaur indeun denbora eta postua eusten. Ikuste du ja goragoko eta ja ez diala zentesimaskota gatu iztala izan situazioa, así que saiatuko da nik uste gure denbora eusten, gure postua eusten, eta batez denboraldia borobildu eta disfrutatzea azkenengo momentu hauekin. Gozatu, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Bueno, eta Ana Jostein zer hementxe dugu, Donostiarraren ordezkaria, Ana Posik, horri bilizarete, lehen luzea oso ona, eta bukaeran atzetik aurrera, zein da egin dezakezun irakurketa gaurko estropadari buruz? Lan izugarria egin dute laneskak, ze azkenean, balizetara aurretikan iritsi dira, balizan, harrapatu gaituzte Oriotarrak,
baina gero lanean lan egin dute bukaera arte, eta lan horren emaitza izan da 2 segundotara iritsi gehala. Alaiago egongo ginen alderantziz izango balitz, baina gusto goteko. Bueno, eta ametsa hurbilago dago, ez da? Garaipen hori lortzea, Donostiarra zarete, Orezko txandan Donostia 2 ordezkari izango ditu gainera Arraun Lagunak eta zuek, baina zuen posizioa egokiagoa da Orioren gandik hurbil 2 eta 22 zehatzak izateko, eta posibilitate handiak badituzue bandera irabazteko, ez da? Bai, egia esan oso pozik, eta kontuan harturik duela 4 urte hasi ginela, hemen duela 4 urte lehenengo aldiz parte hartu genula Kontxan, eta bilakaera eskat bertigo eta guzti ematen du. Eta, oso pozik, bai, eta, hori Donostiarra gaude, eta, nahiz eta gustatuko litzaiguken bakar bat egotea biak batera gaudelako, oso pozik biak gaudelako hemen. Ederki, mila esker, eta ea, bigarren jardunaldian zer gertatzen den. Sortea daukagu. Gaurkoa behintzat ona izan da, eskerrik asko! Itza eskatuz dugu Sara Gandara, gaurko azkarrenekin, Oriotarrekin aurrera. Itzi Olasagazte, zorionak, az estropada ikusi dugu, buruz buruko zoragarrian Donostiarrarekin. Bai, azkenen momentu baten bentaja gehixio eman dugu, baina bukarako buruz buruko, baina pozik gaude gure alde atera dalako. Brankaz, egia esan atzetik junzaret ez dakit nola kudeatu dozuen atzetik joate hori, ez? Eta gero ziagogan eure kale indute eta horra parean jarri zarete eta gero poparian ederto. Bai, referentzi zian bat atzetik gindaztila, ziagoga gertuatzen gertu. Ni baborrean joan arraunen, beraz ez nekin nola ziugaztin, da ziagogatik atea gehanen, hoxe, xoxe aurretik. Gero gila da ondo moldatu gala isla arte hola. Eta gero, islatik barrua pare honetan, jota jo, eta ikuste genuen beste kolatuk hartzen zituela, eta gu pegatuta gehatze ginela, baina, aurretik sartzea lortu dut, eta horrekin pozik, ze gaur helburua bizirik ateratzea zen. Kaleen inguruan asko hitz egiten da hemen, ez dakit zeuen kalea onenetarikoa zen? Ez dakit, egia esanen naiz asko fijatu, oso kontzentratuta etorri gara guri aitea, baina bai ikusten nula, behariek pixkat gurek indiala zabaldu eta gero azkenengo metrotan gure aldea bezala gertuatzen nahi zian bezala, olatu kartze zitu, sentsazio hori ematezun gu hor geldi da behariek gero eta gero gertu do, baina, ez teupegaikan jarriko eta datorren azten berriz hemen egongo ga. 2 segundo pasatzeko abantaia itzi, nola ikuste dituzu gainontzeko beste bi aurkariak sartu direneak ere, Donostia Arraun Lagunak eta Tolosaldea? Nik uste azkenen Orezko txanda izango da, eta danak nahiko deula txanda irabazi, eta gude txanda irabazteateako geha, eta estropa berri bat izango bazan bezala, eta geho baizpare poltsikun horra ukiko ditugu 2 segundo horiek. Sorterik onena datorren iganderako, eta zorionak aurko emaitzaren gati. Bai, mi esker. Itziar Olasagaztiren hitzak, eta Orezko txandan, Orio, Donostiarra eta Tolosaldearekin batera, Donostia Arraun Lagunak gaur 3. denbora markatuta, eta kuadrilla horretako arraunlari batekin, hor izango da Xabir Andueza kaialdean, edo patroiarekin, zurea da hitza. Arraunlari batekin, Mikel Amaia Sesmilo hemen dugu gurekin, eta oraintxe bera kontatzen ari zaidan, haze bukaera, buru gogorkeria egin dutela aurrera, badiaman aurre hartu diotela Tolosaldeari, Amaia. Bai, nik uste, oso buru gogorri izan gehala estropada guztian zehar, genekin tanda irabazta oso garrantzitsua zela guretzako, bi konfinamendutik gatoz eta guretzako oso garrantzitsua zen, guretan aurretik gelditzea. Juna, itxasuan arraunkera guzti zartzea kosta zaigu, pentsatzen genuna baino gehiago, eta genekin buelta gurea zela, genekin indartxo geundela, eta nik uste buru gogorkeriaekin, eta buelta ere bai arraunkera ja erresago hartu dugu, eta nik uste bukaera polita egin degula, eta lortu dugu behintzat geneukan helburu txiki hori. Orezko txandan egongo zarete, bigarren txandakoek hobeto egin dituzte zuen denborak, Oriokonena 2 segundura Donostiarra, 13 zaudete, 17 Tolosaldea. Bai, nik uste tanda ezberdinetan egonda zaila dela, gu referentzia gabe azkenean jungera, baina, bagenekin oso indartxu zeudela, bai gure tandakoak eta bai beraiek ere, eta, nik uste urrengo igandean beste zerbait ikusiko dela, tanda berdinean egonik, parean egonik ezberdina da baita ere, eta gu behintzat etorri gan konfiantza berdinakin aterako gaurrengo estropadan ere bai, eta dena denez posible, gu hemengoa Donostikoak izanik, buru gogorrera aterako ga berriro, eta papel txukun bat egitaterako gara urrengo astean. Eskerrik asko eta suerte. Bai, zuei, mi esker. Finkatuta dago dena. Orezko txandan Donostiako 2, Tolosaldea, eta gaur denborarik onena markatu duen Orio.
ematen du, hau ikusita, 2 segundu eta 22, bien artean egon daitekela bandera, esan dugu pronostikoak datorren iganderako urruti dago, baina, bueno, iragarpenak gutxienez gaurkoa, eta seguruenik gehiago, metro erditik gora. Balorazio bat, dida batean, minutu batean, Gaztain Azpi jauna? Bueno, bandera irian dagoela, zuzen bidean bi treniruen arteko kontu izango dela, pentsa treniru bat baino gutxiago, Tolosaldeak azkenean iruditzen zaite arrakasta handia lortu duela, eta zango ditzupa, bete-beteko itxaso estropada ikusi dugu. Ederra, estropada ederra, gora bera asko, joan, etorri, ziabogaren eragina, korronteak, kaleak, patrontza, gauza asko dago. Gauza asko, entrenatzaileen estrategiare bai, nola planteatu, bueno, horrela dira gauzak, eta horrela dugu Orio, Donostiarra lagunak eta Tolosaldea horrezko txandan izango dira bigarren jardunaldian, Hondarribia, Ibaika, Zumaia eta San Juan, kontsolazio txandan, hori bai, denbora batu ingo dira, guzti dute aukera Donostiako 13. bandera eramateko.